Jokin da, eta ekiko langile naiz, ekiko koordinatzailea naiz. Eta, nire lana egunean da, kudeaketa erakunde honen lana eramatea. Ez kezkatu eki espaduzu ezagutzen edo espaduzu izen entzun inoiz ere ez, azalduko dut apur bat aurrerago zer den eki eta zer diren kudeaketa erakundeak orokorrean. Lehenengo eta behin, eskerrak eman nahi dizkiote Gipuzkoako Foru Aldundiari, Kultur Sailari aukera hau ematearren, gu hemen egoteko baita ere eta gure ikuspuntu hau zuekin elkar banatzeko, baina batez ere hemen egotearen arrazoia da, behar berri bat sortu dela udal mailan, zuentzako, teknikarientzako, kezka gehiago ekartzen dituen beste kudeaketa erakunde bat agertu delako Euskal mailan. Ez bakarrik hori, baizik eta kudeaketa erakundeen, jabetza intelektualeko eskubideen, kudeaketa erakundeen panorama azten dagoelako, gero azalduko ditugun arrazoi batzuengatik, baina batez ere, Europatik etorri diren direktibei jarraituz, badagoelako merkatu honen zabalkunde bat. Jabetza intelektualeko eskubideen kudeaketan egon delako saiakera bat Europar legegilearen aldetik zabaltzeko merkatu hau eta agilagoa egiteko. Eta horren baitan sortu dira hainbat kudeaketa erakunde Europa mailan, sortu dira kudeaketa erakundeen ekibalenteak diren beste figura batzuk, eta Espainia mailan eta Euskal Herri mailan operatzen ari gareneko kudeaketa erakundeak lehen baino gehiago gara. Eta batzuek besteokin konpetitzen dugu. Eta hori burukonbin bat da zuentzako, burukonbin bat gehiago. Orduan, bideo hori errazteko, klabe gutxi batzuk eman nahi nizkizuen, formakuntza honetan, jakinda, zuek baita ere, oinarri eta formakuntza desberdinak dituzuela, jakinda baita ere, ardura eta behar desberdinak dituela ona bertaratu deneko udal bakoitzeko teknikariak, orduan, emango ditudan gidalerroak oinarrizkoak dira, ez da egongo ñabardura oro, baina saiatu naiz gutxi gora bera sartzen eta bideratzen ahal izan ditudan ñabardura guztiak, gauza berezitasun garrantzitsu duenak, dena den, zalantza edo kezkarik eratuko balitz hemen azaldutakoa baino espezifikoagoa dena, ez izan arazoerik ni mozten, mikrofono bat daukagu horrazpian, ziur nago Foru Aldundiaren ondarea ondo zainduko duzuenaz, eta gainera, ez dut uste, kezkarik izan behar dugunik hemen, ez delako 1000 pertsonatik orako aglomerazio bat, eta beraz, osasun kezketatik at gaudelako oraindik. Orduan, gutxi gora bera, hemen ekarri dudan aurkezpen honen edukia banatu dut zati teoriko baten eta zati praktiko baten. Zati teorikoak aspergarria lirudike, baina garrantzitsua da lehenengo zatian azalduko ditudan kontzeptuak ulertzea, gero bigarren zati praktikoan jarriko ditugun adibideen ulermena zabalagoa izan dadin. Orduan, pentsatu dudana da, nahi baduzue, egingo dugu zati teorikoaren azalpen bat, lasai-lasai, eta horren ostean, deskantsu txiki baten ostean, ordu laurdeneko deskantsu batzuek baita ere telefono dei atenditzeko eta bar, joango gara zati praktikora eta hor elkar banatuko ditugu esperientziak. Zati teorikoan ez dakit galdera asko sortuko zaizkizuen, baina arazo gabe benetan eskualtxatu eta galdetu kontzeptu bat argi geratzen espada. Edo aurretik bazenuten ulerkera bat kontzeptuarena nik bestera baten asaltzen dudana, arazo gabe, ebaki eta saiatuko gara hori bideratzen. Lehenengo eta behin. Hau, jabetza intelektuala ikuskoi praktikotik, baina egia esateko erdia teoriari dagokio. Lehenengo eta behin, jabetza intelektuala arduratzen den legegintzari emango diogu begiratu bat. Jabetza intelektualeko legea da, nik usten duzuenez, 86an hainbat lege testu batzearen emaitza. Jabetza intelektualeko legea, ez dakite termino ezagutzen duzuen, baina patchwork hutsa da. Jabetza intelektualeko legea 86an sortu zen beste hainbat lege desberdin elkartzeko testu bakarrean,
eta ordutik gainera behin eta berriro modifikatua izan da. Azkeneko 5 urteetan, 6 urteetan, 5 edo 6 aldiz. Arrazoi desberdinak direla eta hemen dauzkagu modifikazioetako batzuk. Ikusten duzuenez, dago Espainiako 2019, 2018 eta 2014 legeak sartu zirenak, zein zuen bidez sartu ziren modifikazio batzuk, lehen aipatu dugun jabetza intelektualeko kudeaketaren, merkatuaren, zabalkundearen inguruan, eta kultura ministeritzeko agindua baita ere, zeinak bere momentuan izan zuen bere halako efektua, baina zeinak gero 2018ko legean baita ere ordenamenduan sartzeko aprobetxatu zuten. Modifikazio hauek, hauen jatorria hemen ikusten duzuena da. Alde batetik daude, Europar Batasunetik, batez ere 2014-26 eta 2017-15-74 direktibetatik etorri diren gidalerroak Espainiako ordenamendu juridikora trasladatzeko, eta hauek dakartzen berrikuntzak apur bat denetarikoak dira. Daude Europa mailan ematen diren lizentzia multiterritorialak, badaude lehen aipatu ditugun kudeaketa erakundeen liberalizazioa, hor sartuta kudeaketa erakunde pribatuak baita ere sortzea, horretan sartuko gara beranduago, baina ez dauka garrantzia berezirik gaur azalduko dugunarentzako. Baita ere, desgaitasuna daukaten pertsonek, obretarako, obren aprobetxamendurako edo obren sarbiderako, daukaten errestasunak emateko zentzu horretan. Eta baita ere dago, lehen aipatu dudan kultura ministeritzeko agindu hau, zeinak 2015 eman zen, kultura ministroaren partetik kalmatzeko edo lasaitzeko, baretzeko Espainia mailan sortzen ari ziren gatazka ugari erabiltzaileak, obraren erabiltzaileak, kasu honetan zuek izan zaitezkenak, baina baita ere musika festivalak, zinema festivalak, erabiltzaile masiboak baita ere, telebista kanalak eta bar, Espainia mailako kudeaketa erakundeekin izaten ari ziren hainbat arazorekin tarifak direla eta ez direla. Gero sartuko gara tarifekin baita ere, hemen garatuko ditugu kontzeptu hauek aipatzen ari naizenak, baina, zalantzaren bat badakizue bota. Dena den, gatazka hauen inguruan, ministeritzak ulertu zuen beharrezkoa zela, erdibidean sartzea eta erabiltzaileentzako ematea tresna legislatibo bat, zeinetan ikusiko zen, zeinetan kudeaketa erakundei behartuko zitzaien haien tarifak era argian publikatzera, haien web horrietako toki erakargarrietan, ulergarriak izan zitezela eta ez zitezela askotan abusiboak izan. Orduan, ikusten duzuenez, ondorio bezala, jabetza intelektualeko legea daukaguna ez da perfektua eta gainera modifikazio asko jasaten ditu, guk ere batzutan zailtasunak izaten ditugu, horrekin jarraipen zehatza egiteko batzutan, ikusi dituzuen 2018 eta 2019 legeak eduki antzekokoak zirela, baina batak bestea zuzentzen zuelako zentzu batzuetan edo zabaltzen zuelako zentzu batzuetan, eta jabetza intelektuala ez dela zoru sendo bat zeinetan ibili. Aldagarria dela eta posible dela hurrengo 10 urteetan zehar asko aldatzea, batez ere guk kultura eta obrak kontsumitzen ditugun forma aldatzen doan heinean. Orduan, behin jabetza intelektualan sartuta legean dauden kontzeptuak lantzeko, hemen emango dizkizuet zeintzu diren gutxi gora bera legeak manejatzen dituen kontzeptu orokorrak. Batentzako hau aspergarria bada, esan dezala, posible da gian maila aldetik ezagutza hau izatea aurretik, baina uste dute beharrezkoak direla kontzeptu hauek.
Alde batetik dago, jabetza intelektualaren kontzeptua, zina den, ez den eskubideen multzo bat baino. Hemen ikusten duzuenez, hemen dago, sortzailea jarri diogu, baina eskubide duna, demagun, eta obra. Eta obraren gainean dagoen eskubideen multzoa, multzoari deritzo jabetza intelektuala. Horrarte, misteriorik gabe. Vale. Obra da eskubide hauen objektua. Izaugarri hauek legeak sartzen ditu, hemen jartzen dituzuenak, hemen ikusten dituzuenak. Adi batetik, giza adimenaren fruitu bat izan behar du. Honen arrazoia kuriositate legez, hau garatu duen jurisprudentzia asko gonda, batez ere, animaliei ematen zizkien kameratan, eta haiek euren buruei ateratzen dizkieten arrazkietan, eta bar, arrazkien horien jabetza intelektuala ez da animaliarena, animali batek ezin du jabetza intelektualek izan. Sormenak originala izan behar du. Hemen, zorula bainkorrean mugitzen hasi gara, ikusten duzuenez. Originaltasunaren kontzeptua askotan, nahiko labainkorra izan daitekelako. Baina, legeak kontzeptu horiek zabaltzen ditu, sortzailearen izaera eta ikuspegia, munduaren ikuspegi bakarra isladatu behar ditu obra honek. Eta gero, euskarri zehatz baten adierazia izan behar da. Ideiak ez daude babestuta. He dicho. Honek esan nahi du, liburu bat bada, edo novela bat bada, edo errelato bat bada, horren ideia buruan daukaguna, horrek ez daukala babesik. Baina idatzi badugu paper baten, boligrafo zistrin batekin, eta oso letra txarrarekin, ja babestuta dago. Kanta gu melodia garatzen ari garen bitartean, ez dauka babesik. Baina mobila atera eta melodia hori grabatzen dugun momentutik, babesa dauka. Agertu egin behar da, euskarri baten egon behar da. Obraren gainean daude, hemen garatu ditudan kontzeptu batzuk, obra ulertzen dugulako, edo legeak ematen duen azalpena obraren gainean delako egile baten inguruan, baina gero garatzen ditu beste artikulu baten berezitasun hauek. Lehenengoa, lankidetzan egindako obra, ulertzen dut zuentzako, orokorrean guke kontsumitzen ditugun obra guztiak, salbu agian eleberriak, novelak eta idazkiak kolaborazioan edo lankidetzan egindako obrak direla. Horrek esan nahi du, obra baten egiletza dagoela banatuta pertsona desberdinen artean. Izan hauek pertsona juridikoak ala pertsona fisikoak. Lankidetzan egindako obra bat da kanta bat non pertsona batek letra bat egin duen eta beste batek musika, ez dauka besterik. Hau garrantzitsua da ulertzea, ez delako jabetza intelektualak ematen dituen abantailak eskubideen multzo hori ez delako ez da erabiltzen eskubidedunak dauzkan eskubide hauek ezin ditu era individualean erabili. Obra bat lankidetzan sortu denean, eunekotan isladatzen da, normalean, bai erregistroan, bai kudeaketa erakundetan, eunekotan zehaztu behar da, zein den lankidetzan egindako obra baten, zatiak nork dituen. Normalean izango dira, pertsona biren artean eta lan kopuru berbera egin badute, euneko 50 banatuko dute, baina egia esateko legeak ez du derrigorrez zehazten nola banatu behar diren euneko hauek. Lankidetzan egon diren egile desberdinek erabakitzea daukate nola moldatu euneko hauek. Haiek egin duten lanaren arabera, obra kolektiboak. Normalean, gai zehatz baten inguruan egiten diren obrak dira, zeinak pertsona baten edo pertsona fisiko edo juridiko baten zuzendaritzapean egiten diren, eta zeintzuen zatiak individualki ez daukaten zentzurik. Obrak egile desberdinek egin dituzten zati desberdinak egin dira zehazki obra honentzako eta ez daukate izaerarik horien baitan, hori dira obra kolektiboak. Obra konposatua
hau oso kontzeptu garrantzitsua da baita ere, aurretiaz existitzen den obra bat hartzen badugu, demagun. Antzeslan bat egiteko, nik hasierarako eta amaierarako kanta bat sartzen badut. Kanta horren egilearen lankidetzarik gabe. Orduan, obra konposatua da, badaudelako obra bi zeintzuk badaukaten izaera eta jabetza intelektualeko eskubideak haien gainean era banatuan, baina erabiltzen denean eta obra konposatu da denean, hau da, obra bat bestearen barruan sartuta dagoenean, biak kudeatu behar direlako. Hau ñabardura dirudike, baina batzutan, batez ere guk nire esperientzian antzeslanikin asko gertatzen den gauza bat da. Sinkronizazioa ere hemen legoke. Sinkronizazio kontzeptu lortzen ez duen erantzako, ikusentzuneko obra baten musika lan bat sartzen denean da. Seguru nago zuen udalek askotan egin dituztela iragarki instituzionalak eta horietan kantak sartzen direla. Ez badira kantak liburutegikoak eta kanta zehatz bat egiten bada, horri sinkronizazioa ditzen zaio eta hor jabetza intelektualeko eskubideak sartzen dira. Eta gero, obra bat moldatzen, itzultzen, ala transformatzen bada, gero azalduko dugu transformazioaren kontzeptua apur bat luzeago, sortzen dena da obra eratorria. Hau da, nik hartuko banu, edo enkargatuko banu udal bezala. Liburu baten itzulpena gero udal argitalpen bat egiteko, kontuan hartu behar dira, jatorrizko obra idatzi duen pertsonaren jabetza intelektualeko eskubideak, eta kontuan hartu behar dira baita ere, obra eratorri berriaren gainean, jabetza intelektualeko eskubideak dituen sortzaile berriarena. Berdin, egiten badugu kanta baten moldaketa bat, gure herriari buruz hitz egiten duen letra batekin. Obra eratorria. Sortzen den, normalean, segun beti behar da jatorrizko egilearen baimena, hori garrantzitsua da, gero garatuko dugu. Obra eratorria egiteko, ez badago obra jabari publikoan, eta gero, segun zein moldaketa, zein transformazio gradu, zein obra mota, ehuneko bat ematen zaio, obra eratorri horren gainean egile berriari. Eta gero, eskubide duna dago. Askotan erabiltzen dugu gaizki egile eskubideak edo derechos de autor kontzeptua, Orduan, espero dut igual gaurkoan apur bat hau argitzea. Eskubide duna jarri dut hemen, eskubide duna estelako bakarrik egile. Eskubide duna da, hemen ikustu zuen, jabetza intelektualeko legeak emandako eskubide multzoa dituena. Baina ez du zertan izan behar obraren egile bat. Jabetza intelektualak aurpegi asko ditu, eta ganera denporan luzaroan, asko luzatzen da, eta orduan egon aldira, besterentzeak, janospenak eta bar, orain azalduko dizkizuet. Baina eskubide dunaren kontzeptua erabiltzaren arrazoia hori da. Ez konfunditzeko egile eskubideekin. Ez dira beti egile eskubideak. Momenturen baten, ez dakit, udal polikiroldegian jartzen badugu musika, ez da bakarrik etorriko musikaren egileak kudeatzen dituen erakundea, etorriko dira beste batzuk. Kudeatzen dituztenak beste eskubide batzuk orain ikusiko ditugu, baina horregatik erabili dute kontzeptu hau, orduan, eskubide dunen artean garrantzitsuena beti da egilea, eta hemen legeak baita ere zehazten ditu zeintzuk diren egilearen egilea azaltzen duteneko kontzeptu hauek. Pertsona naturala izan behar du, sortzailea da, sortze hutsagatik, honek esan nahi du, naiz eta babes mekanismoak dauzkagun, ala nola, jabetza intelektualaren erregistroa, zeina ez dakit badakizuen, Eusko Jaurlaritzak horren kudeaketa darama, gure autonomia erkidegoan, ez da beharrezkoa erregistratzea, ez da beharrezkoa obra bat publikatzea, horren egiletza izateko. Behin ere, lehen aipatu ditugun errekisitoak betetzen baditu, soporte baten badago, hemen ikusi ditugunak, euskarri baten badago, originala bada eta giza adimenaren fruitu bada, ulertzen dugu horren gainean
sortzailea zarela, naiz eta obra hori argitaratzea, ez argitaratzea erabaki, edo denbora batera argitaratzea erabaki. Eta, hemen dago hori lehen aipatu duguna, lankidetzan egindako obren gainerako, egiletza aitortu behar denean, parte hartzearen, parte hartzea plasmatu behar da, ehunekotan. Zehaztu egin behar da, zein den obraren gainean, obraren egiletzaren gainean, guk daukagun ehunekotza. Izan daiteke ehuneko 1, izan daiteke ehuneko 0,9, berdin digu. Vale? Hola, guaz. Vale. Eta badaude baita ere, beste eskubidedun batzuk, hemen diapositiba bi daude, orain azalduko dizkizuet. Legeak atortzen dituenak bigarren liburuan daude obren, egileek egiten dituzten obren gainean eskubideak izan ditaz... Barkatu, esku altxetu duzu? Ez, bale. Barkatu, impresio eman ditu. Barkatu. Bigarren liburuan zehazten dira zeintzuk diren beste eskubideak dituztenak egileek egiten dituzten obra hauen gainean. Alde batetik daude artistak, artista, interprete edo jotzaileak. Hauek dira obra bizitzara dakartenak haien interpretazio, irakurtze, abeste, antzeste edo beste edonolako interpretazio baten bitartez. Gauza da hori, aplikatzen da, kontuan hartu behar dugu, obra erreprografikoetan horrelako antzesterik ez dagoela, ez bada deklamazioa, eta obra grafikoen kasuan, ez da ere ez dagoela horrelako gauzarik, orduan, printzipioz, kudeaketa erakunde hori dagokigun aldetik gutxienez kudeatzen diren interpretazio lanak dira musikakoak, eta musikan dira grabazio baten obra bat jotzen dutenak. Eta ikusentzunekoetan, zati bat, gidoiaren zati bat, egileak egin duenaren zati bat, interpretatzen dutenak. Hau da, aktoreak edo ahots aktoreak. Eskubide hauek akumulatzeko modukoak dira. Horrek esan nahi du, ni egilea izateagatik ez diodala usten interpretatzailea artista izateari. Nire kanta nik idatzi badut, eta nik jo badut, eskubide biak dauzkat obra horren gainean. Gero daude, produktoren eskubideak, zeintzuk, industriari, jabatze intelektualaren barnean industriari sarbide bat emateko, asmatu ziren. Eta produktorearen definizioa izango litzateke, hori, bai ikusentzunezko, bai soinuzko grabaketetan, pertsona fisikoa juridikoa zeinen ekimenpean eta zeinen ekimenpean egin den obra hori eta zeinak zeukan obra horren erantzukizuna. Honek askotan zer esan nahi du? Dirua jarri duena. Orduan, musikaren arloan, hemen artistekin bezala gertatzen da, kontuan hartu behar da, bai mundu erreprografikoan, bai mundu grafikoan, idatzitako obretan, bai obra grafiko eta plastikoetan, honek ez daukala zentzurik, baina musikan eta ikustentzunekoan bai. Orduan sartzen dira, orokorrean musikan diskografikak, diskografikentzako asmatu zelako figura hau, eta ikusentzunekoan sartzen dira, ikusentzuneko produktoreak zeinak kudeatzen duten globalki ikusentzuneko pieza bat egitearen lan guztia. Eta zeinari legeak ematen dizkion, errestasun batzuk, ez bakarrik errestasun batzuk lana kudeatzeko, baizik eta baita ere, euren eskubide propioa erreklamatzeko horren irabazi ekonomikoak eta negoziatzeko gaitasuna izateko zerbitzu zehatz batzuekin. Kasu honetan, berbera gertatzen da, artistekin gertatzen dena. Eskubideak akumulableak dira. Horrek esan nahi du, Euskal Herriko kasuan bezala, musikari batek bere burua ekoizten badu, bere disko propioa grabatzen badu, bera izango dela, berak konposatu baditu kantak, berak jo baditu grabaketan, eta berak ordaindu badu prozesu osoa, bera izango dela eskubide guztien jabe. Hau Euskal Herrian da musikaren arloan gutxienez
ohikoena, bale? Ikus-entzunekoan beste historia bat da. Eta apur bat, industria aldetik garatuago dagoen, edo, diru gehiago mugitzen duen industria bat da, eta orduan erantzukizunak banatuago egoten dira. Eta hortaz aparte daude beste eskubidedun batzuk, zeintzuk ez diren obraren egiletzaren barruan egon. Alde batetik daude jaraunspen bidez eskubideak jaso dituztenak, hau izango lirateke, eskubide zibil arruntean jaraunspenean jasotzen diren bezala, beste irabazi ekonomiko batzuk, edo beste diru masa batzuk, ondare batzuk, jaso aldira, jabetza intelektualeko eskubideak. Gero aipatuko ditugu denboran nola garatzen diren, baina aurreratzearren esango nizueke, egileen eskubideak direla 80 urterako, egilea hil ondoren. Lankidetzako obra baten kasuan, azkeneko egilea hil ondoren. Osa, babes oso luzea daukate, egiletzapeko obrek. Artisten eta fonogramen eta bideogramen kasuan 50 urteko babesa daukate. 80. Jaraunspena da herentzia, gazteleraz. Herentzia bidez jaso aldira testamentu bidez, edo testamenturik ez badago, lege zibilean sartzen den moduan. Jaso aldira eskubideak, zure gurasoan gandik, nik kuriosidade legez baita ere, jabetza intelektualaren inguruko lehenengo hitzaldia ikusi nuenean badira 6 urte, ematen zuen pertsona zen Labaka Letxera kantaren eskubideak jaraunspenean jaso zituenak bere aitonaren gandik. Testamendu bitartez. Kontuan hartu, horrelako jentea badago. Orduan, eskubideak dira denporan luzatzen direnak, bale? Ez bakarrik pertsonaren bizitzan, baizik eta gero ondoren, bere jaraunsleen artean. Eta gero, badaude formula ugari, legean sartzen direnak, ez ditugu guztiak aztertuko, ez delako guztiz beharrezkoa, ikusten duzue, hau nahikoa den zeba dela bere kabuz, detaile guztietan sartzeko moduan. Baina, eskubideak besterentzeko eta lagatzeko sistema asko daude. Batzuk legean, eta beste batzuk, alabeharrak asmatu dituenak eta industriak asmatu dituenak horietatik ateratzeko. Arazoetatik ateratzeko edo, formulak asmatzeko. Orduan, eskubideak besterentzeko eta lagatzeko kontratu asko, formula asko daude, eta lagatzailea izan daiteke, pertsona fisiko ala juridiko bat, segun nola nahi dugun. Askotan, hor jarri ditudan adibideak, ez da? Antzerki konpainiak. Nola antzerki konpainia batek, bateratzen dituen egile desberdinen, egile batek egin diolako gidoia, beste egile batek egin diolako eszenografia, beste egile batek egin diolako obrarako musika, eta nola kontratu baten bitartez, lagapen bat egin dezake, antzerki konpainiak berak kudeatzeko emanaldi bakoitzaren eskubideak, eta gero berak ordaintzeko egile bakoitzari. Editoreak, bai musikan, bai literaturaren arloan, lagatze sistema bat da, legean zehaztuta dagoena, kontratu horrek oso gauza zehatzak dauzka, eta editoreak egiten duena da, editorea da gure eskubideen manager bat izango balitz bezala. Gaizki eta harin esan da, Ondar elkarteak, artista grafikoen kasuan asko gertatzen dena, txilida bat, adibidez, edo teiza bat, horrelako artistek zeintzuek ondare masa bat daukaten eta obra masa bat, eta bizi diren bitartean eta gero hil ondoren, baina ja obra luze bat daukatenean, eskubide hauek lagatzen zaizkie ondare masa hauei, zeintzuek elkarte edo fundazio izan daitezken, eta zeintzuek kudeatzen dituzten, lan hauen eskubideak, era masibo baten, era handi baten. Kudeak eta erakundeak, gu bezala, gu baita ere eskubideen lagatzaile gara erabilera zehatz batzuentzako. Horrek zeinak egilearen edo eskubide dunaren eskubide propioak limitatzen dituen lagatu egin dituelako. Kontuan hartzekoa da. Nota bat ikusten duzu, asterisko bat jarri dudala, hori da, besterentze lagapen kontratu bitartez eskubideak kudeatzen dituena,
ez dela kudeatzailea edo mandatarioa dela bakarrik, ez dela eskubide duna, baina, bueno, hemen jarri ditut guztiak elkarrekin jartzearen eta guk kontuan hartu dezagun, eskubideak kudeatzen dituen ura, izan daitekela pertsona fisikoala juridiko bat, torre daitekela edozein tokitik. Horregaitik gaude kudeaketa erakundeak filtro egiteko. Askotan, erdi bitartea egiteko eskubideak dituztenen artean eta erabiltzaileon artean. Jabetza intelektualeko eskubideen multzoa aztertzen sartuko gara. Baina hori baino lehenago galderarik. Txiar. Hori da. Osea, obraren naturagatik, beragatik, obra erreprografiko bat, ez da espada, beti sartzen gara gai zehatzetan, ez da? Obra grafiko batek ez du babes hau izango, ze argazki bat, edo eskultura bat, edo pintura bat, ez da grabatuko. Ulertzen zait? Osea, ezin da obra hori soporte horretan manifestatu. Eta naiz eta artistak lan egin izan obra horretan, obra amaituta dago, ez dago artistaren lana obra grafikoan bertan. Osea, obraren naturak berak uzten ditu kanpo hauek. Eta erreprografiari dagokionez, bai badaudela irakurketa publikoak, deklamazioak eta audioliburuak. Baina horiek sartzen dira lizentzia erabilera bat da. Nik audioliburu bat egiten badut, ordaindu egin behar diot erreprodukzioagatik eta komunikazio publikoagatik egileari, eta gero geratzen da audioliburu bat, zeinetan hor badagoen interpretatzaile bat, ahots aktore bat. Baina audioliburuaren banaketaren naturagatik, ez ditugula audioliburuak irratian entzuten, lehen entzuten genituen novelak bezala, hor gutxi gora bera kanpo daude, interpretatzaile eta produktoreen eskubideak. Interpretatzailearen eskubideak ulertu dezakegu hor erreprografian. Badaudela gutxi batzuk, baina beti ere beste formatu batzuetara eramaten direnean. Bestela irakurketan bertan ez dagoelako ez interpretaziorik, ez da grabaketarik, per se. Ez dakit argitu dizun. Orduan urrengora salto emanez. Jabetza intelektuala osatzen duten eskubideen multzoa alderdi bitan, isuri alde bitan banatu daitezke. Alde batetik daude eskubide moralak, eta beste batetik eskubide ekonomikoak edo ondare eskubideak. Orain bana-banan ikusiko ditugu, zintzut diren, baina uler dezazuen gure ordenamendua Europako beste herrialde batzuen antzera, Frantziakoa, Alemaniakoa eta bar, dela egileak gehien babesten ditueneko ordenamenduetako batzuk, eta horregatik ematen dizkiela eskubide moral batzuk. Beste ordenamendu juridiko batzuek, adibidez herrialde anglosaxoiek daukatena, Ingalaterrak, Resuma Batuak, Estatu Batuek, Australiak eta bar, askoz ere merkantilagoa da, eta hor eskubide moralak askoz ere murritzagoak dira, eta besterentzako modukoak dira. Hemen ez, orain azalduko dugu. Eta gero eskubide ekonomikoak, horiek inpepinableak dira eta mundu guztian agertzen dira, patanegara. Eskubide moralak. Eskubide moralak ezin dira besterendu eta ezin zaie haiei uko egin. Hemen dago dio dena. Ez da posible eta baliogabekoak izango dira edozein kontratu zeinetan egile batek eskubide moralak ematen dizkion beste bati. Egile batek edo eskubide dun batek. Ezin dira besterendu eta ezin zaie uko egin. Eta sortze hutsaz atxikiak daude autore, egile, ala eskubide dunari. Kasu honetan, eskubide moralen multzoa
zabala da, baina hemen daude punturik garrantzitsuenak, alde batetik. Obraren egiletza aintzatetsi dagiola eskatu dezake egile bakoitzak eta eskubidedun bakoitzak. Eta erabaki dezake zein eratan egin behar den obra horren zabalkundea. Bere izena, zera anonimoan, izango ditu bitartez, zabalkundea egin behar den, ala ez. Erabaki dezake, obra baten zabalkundea ez da dila egin, zeina espada eskubide fundamentalen aurka espadoa, beti mantenduko den eskubide dunaren menpe gaitasun hori erabakitzeko. Eta beste aldetik, dauka gaitasuna eskatzeko, obra honen esotasuna errespetatuta dila, beste, egiten zaion edozein aldaketa, deformazio, ala erabilera, zeina eskubidedunaren iritziaren, iritzi ideologikoaren, iritzi pertsonalaren kontra doan, horren kontrako akzioak dauzka. Osa, beti dauka gaitasuna eskatzeko, geratu dadila erabilera bat zeinarekin ez dagoen ados, geratu dadila deformazio aldaketa bat zeina uste duen bere obraren integritatearen aurkakoa dela, eta bar. Hauek dira eskubide moralak, eta gero daude ondarezko eskubideak. Hauek dira guretzako garrantzitsuenak liratekenak. Orduan, ondarezko eskubideen artean dauzkago, hemen ikusten dituzue, oso era simplean jarrita, reprodukzioa, banaketa, komunikazio publikoa, transformazioa eta kopia pribatua. Eta gero dagoia garraipen eskubidea, zeina den legean, lehen aipatu ditugun aldaketen artean sartu zena. Hau da eskubide bat, beti existitu izan dena, gero desagertu zena Espainiako ordenamendu juridikotik, eta gero berragertu zena. Orain azalduko ditugu banan-banan, baina lehenengo ikusi behar ditugu ondarezko eskubide hauek banantzeko erabat. Goian dauden lauak dira esplotazioan oinarritutakoak, eta beste biak ez. Orduan, esplotazioan oinarritutako ondarezko eskubideak hauek dira. Alde batetik, erreprodukzioa. Erreprodukzioak hau esaltzea legearen definizio gabe nahiko zaila da. Orduan, bertan jartzen duena, fijazioa zuzenean ala zeharka, behin-behinekoa, ala behin-betikoa, edozein eran, eta formatan, obra guztiarena ala zati batena zein komunikatu ala zeinetatik kopiak egin litezkeen. Honek esan nahi du, egiten ditugunean kopiak, obra batenak, horien banaketarako izan salmenta ala ez. Honetan, suposatzen dut, udalek esperientzia izango duzuela publikazioak egiteko momentuan. Erreprodukzioaren eskubidea horixe da. Liburu bat argitaratzen dugunean eta kopiak egitera bidaltzen ditugunean gero horiek kulturetxean saltzeko, erreprodukzio eskubidea dago hor. CD bat egin nahi dugunean kanta herrikoiekin, erreprodukzio eskubidea dago hor. Banaketa eskubidea da publikoaren eskura jartzea originalak ala kopiak euskarri ukigarrian eta banan-banakakoan salera alokairu, mailegu edo beste edozein formatan. Honek ez dauka hainbesteko ambiguetaterik, ezta? Ez da hain bikoitza. Euskarri ukigarriak banatzea tokietara, gero pasatuko dizkizuet, nahi baduzue presentazioa bidaliko dizuet, Diot, guztiok izateko. Hau igual hasieran esan behar nuen. Banaketa eskubidea da, hori, banatzea, bai dendetara, bai liburutegietara, bai legearen definizioa nahiko zaharkituta dago, hemen ikusten duzuelago mailegua sartzen dela, eta bideoen mailegatzea aspaldi da egiten ez duguna. Komunikazio publikoa, eta hau da, jabetza intelektualean gehien okupatzen gaituen eskubidea. Seguru zuei erabiltzaile bezala okupatzen zaituztela, antolatzen dituzuen emanaldiei dagokiela, eta guri baita ere gutxienez nire lanaren 90% da komunikazio publikoko erabilerak likidatzea. Honek zer esan nahi du?
definizioa da hori, edozein ekintza zinen bitartez, pertsona anitzek obrara sarbidea izan dezaketen, bakoitzari kopia bana, banatu gabe. Osa, justo da, banaketaren kontrakoa. Komunikazio publikoa dira, emanaldiak, kontzertuak, antzezpenak, irakurketa publikoak liburuenak, irratiak, telebistak. Hori dena da, obren komunikazio publikoa. Eta gero transformazioa, zein lehenago aipatu dugun, hori da, obraren itzulpena, adaptazioa ala modifikazioa, zeinetatik edatortzen den obra berri bat. Egiten ditugun kanten gaineko moldaketak, egiten ditugun liburuen itzulpenak, beste adaptazio forma batzuk, beste transformazio batzuk okurretua zaizkizuenak. Ados? Beste eskubideak, ez dira ingarrantzitsuak, kopia pribatuagatiko konpentsazioa seguru ezagutzen duzuela, aurretik kanona deritzon eskubidea da, edo beti kanon digitala deitu izan zaion eskubide hori. Kopia pribatuagatiko konpentsazioa oso momentu txarrean dago, bere momentuan obren pirateoaren horrek izan zuen inpaktu ekonomiko ezeskorrari buelta emateko intentzioz asmatu zuten formula bat, zeinak gobernuek ez dute jakin inoiz nola kudeatu, ez da kudeaketa erakundeek ere ez dugun jakin, oso zaila delako jakitean nork izan behar duen horren ordaintzailea. Oso eskubide bikoitza da, oso ambigua, ez dauka nahikoa zehaztasunik jakiteko, edo ez da erabiltzaileak, ez da kudeatzaileak jakiteko nola ondo kudeatu eskubidea. Bere garaian, egin gogoratuko duzue, guztiok egon ginen, gure zergen bitartez, kopia pribatua ordaintzen, zeina Rajoyk, presidentea zen bitartean, erabaki zuen, kudeaketa erakundek molestatu ez esaten, aurre kontuetan jarriko zuela, partida bat. Orduan zergen bitartez ordaintzen egon zen. Imaginatu dezazuen zein punturaino den eskubide bat polemikoa. Eta gero dago, jarraipen eta ala parte hartze eskubidea. Obra grafiko eta plastikoen kasuan bakarrik da, eta hau da, normalean, obra originalak egiten direnean, eskultore batek, margolari batek, argazkilari batek, obra bat plasmatzen duenean, era bakarrean, obra horren salmenta bakoitzaren gaineko parte hartze eskubide bat. Ez dauka misteriorik, eta zentzua dauka, nire ustez gutxienez zentzu handia dauka, kontuan hartuta, horrelako obra grafiko bat denborarekin balorea ere bazten doala. Segun artista bera baitere, azten doan, bere ikuspegia azten doan, eta bere hasierako obrek balio erabaziko duten. Orduan. Hau ikusita. Orain ikusi behar dugu, nola diren ondarezko eskubide hauen artean desberdintasun garrantzitsu bat. Hemen ikusi dituzue antolatuta, batzuk dira eskubide esklusiboak eta beste batzuk dira ordainketa hutsekoak. Hau oso garrantzitsua da zuen jardunerako. Zergatik? Ordainketa hutseko eskubideak dira jabetza intelektualeko legeak aitortzen dizkionak kudeaketa erakundei kudeatzeko haiek bakarrik. Horrek esan nahi du, kudeaketa erakundeok daukagola gaitasuna legeak emana, eskubide hauek kudeatzeko guk eta beste inorkez. Seguru, aldez aurretik entzun duzuela, beste kudeaketa erakunde batzuek, gure kasuan ez da gertatzen, baina volumen asko ere handiagoa daukaten beste kudeaketa erakunde batzuek nola kobratzen duten eta gero uzten duten pendiente banatzeko baten eta bazkidetzen ez pasara 5 urtetan haientzako da. Batematek entzun du hau? Los pendientes de identificar? Ez? Hau beti gertatu izan den gauza bat da. Non kudeaketa erakundek gaitasuna daukaten ez legeak emana kobratzen duten osotasun bat zeina gero eurek banatu behar duten, eta banatzeko momentuan geratzen dira banatuta kopuru batzuk pertsona batzuentzako zeintzuek ez dakiten, eta zeintzuek ez badiren kudeaketa erakunde horretako bazkide ez duten inoiz jasoko.
Vale? Baina, eskubide esklusiboak goian daudenak, dira norberak kudeatzekoak esklusiboki. Horrek esan nahi du, gaitasun osoa daukagula eskubide horiek besterentzeko ala ez. Baina, ezin dituela inork kudeatu gure izenean, ez baditugu beren beregi lagatu. Zenbat, hemen pausa bat, zenbat alditan heldu zaizkizue zuen udaletara ez garen fakturak? Zeintzuetan agertzen ziren jaietako programazioko kontzeptu guztiak agertzen zirenak. Inork? Ez? Baten nik ikusi ditut, ez dakite zuetariko batek baten bidali badit, baina nik behin baino gehiagotan ikusi ditut, non agertzen diren, literalmente kontzeptu guztiak. Eta non ikusten den, agian kobratu dutela, herriko gazte batzuen talde baten emanaldia, zeintzuek gero, kultura teknikari batek galdetu aldien, oie, entzun, ez gai kobratu dute zuengatik. Eta, hueskara ez gaiko bazkideak. Ostra ez, ordaindu dizkiogu ez dakit, zuen kontzertuaren katxearen eneko 10 bat, 300 euro. Ostra, bazkidetu beharko gara, bale. Komunikazio publikoaren alderdi hori esklusiboa da. Ez pasaio kudeaketa erakunde bat ilagatu, ezin du kobratu. Oso kontzeptu garrantzitsua, bale? Komunikazio publikoan emanaldi, kasu batzutan ordainketa hutsekoa da komunikazio publikoa, irratien kasuan eta orain sartuko gara. Baina komunikazio publikoaren zati hori emanaldiei dagokiena, kudeaketa erakunde bati espasaio lagatu espreski kontratu bitartez, kudeaketa erakundea gara gu, eta ez gae, da, beste guztiak, gero sartuko gara kudeaketa erakundekin betire. Ezin ditu eskubide horiek kobratu. Ordainketa hutsekoetan derrigorrezkoa da ordaintzea. Berdin du norkio duen, berdin du zer sonatu duen. Legeak ala zehazten duelako eta kudeaketa erakundek ala egin aldutelako. Eskubide esklusiboetan, ez. Orain ikusiko ditugu banan. Vale, hori da. Sartuko gara banan. Erreprodukzioa beti da esklusiboa. Horrek esan nahi du beti behar dugula baimena eta beti behar dela ordainketa naiz eta gero, eskubide dunak erabaki dezakeen ez kobratzea eskubide honengatik. Batez ere kudeaketa erakunde baten espadago edo inolako lagapenik espadu. Beti da esklusiboa eta beharko dugu beti eskubide dunaren baimena erreprodukzioa egiteko obra bat dena. Bai eskubide dunarena, bai lagatzailearena badago. Kudeaketa erakunde batena, ala editore batena, askotan. Adibideak jarri ditut. Lehen aipatu ditudanak gainera. CD bat egin nahi badugu, gamonetarako umentzako kantekin. Liburu bat argitaratu nahi badugu, DVD bat egin nahi badugu, herriko gazten laurunetara egin. Okurritu zaizkidan adibideak. Baina zeintzuk errealitetik gertuagoa laurrunagoan aldiren, erreprodukzioak beti behar du baimena. Esklusiboa delako. Komunikazioa publikoa. Hau, zeinak dirutzarik handiena mugitzen duen, zeina den ondarezko eskubideen artean garrantzitsuena, edo ekonomikoki garrantzitsuena. Esklusiboa da, erakustaldi, kontzertu, emanaldi, proiekzio eta barrekoetan sarrerapekoak izan zeinez. Ordainketa hutsekoa da, kable, satelite eta irrati onden bitartez egiten denean. Horrek zer esan nahi du, kudeaketa erakundeok gaitasuna daukagula, jenteak kable, satelite eta irrati onden bitartez gaitasuna daukala edo zein oro erabiltzeko eta kudeaketa erakundeak beraz gaitasuna daukala horiei erabilera horiengatik guztiengatik kobratzeko eta gero hori banatzeko. Erabilera esklusiboen kasuan, ez. Eta intelektualeko kudeaketa erakunde batek lagapen espresoa izan behar du. Kasu honetan baimena behar da. Hori da esan dudana. Ezin dute. Ezin da.
ez badago, osea, ulertzen dute eta ikusi dut gainera eudelen hitzarmena. Bai, baina, a ber, tarifak aplikatu behar dira bakarrik, kontuan hartu kudeaketa erakunde bat baino gehiago gaudela. Eta biok kobratzen gabiltzala kontzeptu berberengatik. Ez da kompetentzian gaude, orduan kudeaketa erakunde bat ez dago monopolioan. Monopolioan zaudenean, zentzu duna litekeen kudeaketa erakunda bakarrari egiten ditugun, antolatzen ditugun emanaldi guztiak ordaintzea. Ez da? Gero egonda dinor eta egilea helduko da bazkidetzera momenturen baten eta hartuko ditu erabazi horiek. Kompetentzia bat dagoenean eta kudeaketa erakunde bi daudenean hori kobratzen, bata kobratu beharko du berak lagatuta daukana, besteak berak lagatuta daukana, eta kudeaketa erakundetan ez dagoena ez da ordaintzen. Punto. Legearen kontrakoa da, hitzarmenan egon daiteke, baina legearen kontrakoa da. Garatuko dugu, nahi baduzu gai hau eta komentatuko dugu, baina, bueno, gainera eudelekin guk elkarrezketa hau izan dugu askotan, eudelek bere garaian, orain dela urte pare bat, kompetentziaren autoritateari, Euskal Kompetentziaren autoritateari eskatu zion informe bat, esan zedin, ea eudelek hitzarmen hori mantendu behar duen, ala ez, kontuan hartuta kudeaketa erakunde desberdinek daudela kompetentzia. Gugogun gara hor, landabururekin eta marrekin. Bale, kalejirak beste kontu bat izan daitezke. Baina nik diotzut, kontzertu bat, rock talde batena, zeina ez dagoen kudeaketa erakunde baten, kalejirak, obra batzuk babespekoak izan daitezke, beste batzuk ez, estatoz, klaro, estatozela. Hori garatuko dugu, gai horiek garatuko ditugu apur bat, biak, bale? Nola da, likidazio zehatzena, erabilera zehatzagatiko likidazioena garatuko dut apur bat, eta baita ere jabari publikoarena, eta agian horrek argituko dizkizu, baina amaieran ez baduzu guztiz argi garatuko dugu berriro, bale? Jotzen badituzte 80 urte direlako kantak, ez da ordaindu behar, ez da. Kantak jabari publikokoak badira, ez dauka zentzurik. Banaketari dagokienez, esklusiboa da guk egindako argitalpen bat banatzeko intentzia badaukagu, bai gure kabuz, bai banatzaile baten bitartez, zein esan datekeen elkar, adibidez. Eta ordainketa hutsekoa da, obretaz egiten den alokairu ala mailegatze publikoan. Horrek esan nahi du, guke gure udal liburuetan adibidez egiten ditugun, ematen dugun mailegu zerbitzuagatik, banaketagatiko tarifak ordaintzen direla, mailegatzeagatiko, kasu honetan. Honen inguruan baita ere, lehen legegintzari dagokionez ez dut aipatu, baina badago, ez dut, agindu ministeriala dela baita ere, edo errege dekretu bat, oso laburra zeinak zehazten dituen udal liburutegien inguruko tarifak nolakoak izan behar duten zehazki. Horren gainerako zalantzarik badaukazue, baita ere eudelen bitartez konpontzen ari gara, hurbildu zaitezte hitzaldiaren amaieran eta liburutegin gainerako baita ere gehiago hitz egin dezakegu, edo amaieran galdera txandan bota, hori zuen artean kezka bat bada liburutegina, bota amaieran eta hitz egingo dugu. Vale, eta transformazioa beti da esklusi. Lehen aipatu duguna. Eskubidearen baimen zuzena behar dugu lagapen hartzailearena, izan hori editorea kudeaketa kundea, eta adibideak jarri dizkizuet hori. Kanta ezagunak euskaratuko baditugu gure herriaren ontasunak kantatu ditzaten umeen abes batzak, musikaren gainean, ala liburu batentzako itzulpen bat, eta hauek dira adibide evidenteenak.
baina, hauek dira, kontuan hartzeko gauzak baita ere, beti behar delako baimena hasierako egilearena edo haren lagapena daukana. Eta horretatik ateratzen den obra eratorria, obra berri bata, obra eratorria. Eta horren gainean, lan hori egin duenak, itzulpen lan edo moldaketa hori egin duenak, eskubideak dauzka. Mapa txiki hau egin dut, lehen aipatu ditudan guztiak ikustitza zuen. Orain arte, hor daude jabetza intelektualeko eskubideak, hor marra bat zegoen, baina desagertu egin da. Eta jabetza intelektualeko eskubideen artean, dauzko hori eskubide moralak, ondarezko eskubideen barruan esplotazioan oinarrituak eta besteak, eta esplotazioan oinarrituen artean dauzkagu ordainketa hutsekoak eta esklusiboak direnak. Uste dut mapa hau lagungarria esan daitekela, gero esan dizuete, bidaliko dizuet nahi baduzue presentazio hau eta hemen mapa hau guztiak izango dituzue. Ikusiko duzu jarraipen eskubidea agertzen dela Larrosan, naiz eta ordainketa hutsekoa dela esan dizuedan, baita ere norbere kudeaketapekoa delako. Ordainketa hutsekoa izan arren, erabaki daitekelako esklusiboki lagatu ala ez. Hor erdibidean dago bien artean. Argi geratzen da gutxi gora bera? Inguruan galderarik. Eta hemen daude eskubideen limiteak zeintzuk diren. Uste dut hauek baita ere garrantzitsuak direla, kontuan hartzeko, ez dadin arazorik egon, ulertzen dut udalen kasuan, limite hauek gehienetan ez dutela aplikatzen, baina ezagutzeko garrantzitsuak dira. Eta lehenengoa izango litzateke seguru aski garrantzitsua lana aipatu duguna. Jabari publikoa, obra bat jabari publikora pasatzen da, eta edonork erabil dezake askatasunez, egilea edo egileetako azkenaren heriotzaren 80 urteren ondoren. Eta artista eta interprete edo fonogramen kasuan 50 urteren kauz. Ez dauka misterio gehiagorik, eta orduan pasatzen dira jabari publikora. Horrek esan nahi du, obra horiek guztiek erabili ditzakegula, baina kontuz, eskubide desberdinak egon daitezke obra baten gainean. Zer esan nahi du honek? Nik Mozarten Requiema nahi badut jarri bideo baten gainean, ez dakit oso adibide hona den. Kantu bat hartu nahi dut, ezta? Demagun, nahiz eta kanta jabari publikokoa izan edo kanta herrikoia izan, horren grabazio bat hartu nahi dut eta jarri nahi dut udalarentzako antolatzen egiten ari zen bideo baten. Naiz eta obraren egiletza jabari publikoan egon, grabaketak eskubideak izan ditzake oraindik. Kontuan hartu behar dira eskubide desberdinen, eskubidedun desberdinen, eskubideak nola pilatzen diren eta batzuk egon daitezkelako jabari publikoan, baina beste batzuk ez, obra berdinaren gainean. Gero parodiari, ez da baimenik behar obra baten parodia egiten denean, egunerokotasuneko lanetan erabiltzen denean, garrantzitsua izan daiteke, batzuk izango dituzolako agian herriaren informazio portalak, beste, ez da baimenik behar, beste informazio bide bateko notiziak erabiltzen ditugunean, notizia hori zabaltzeko gure publikoari. Ordaindu bai, baina baimenik ez da eskatu behar. Zita ala ilustrazioa egiten denean, ziketan ala ikerketan erabiltzeko. Hemen dago lehen aipatu ditugun legearen aldaketetako bat, desgaitasuna daukaten pertsonen obrarako lorbidea izatea, edo haien alde erabiltzea obra bat.
beti ere espazaio, legeak oso erainabarrean, oso eraxean garatzen du artikulu hau, baina, printzipioz, eta labur bilduta hori da. Desgaitasuna daukaten pertsonek obra batentzako lorbidea izatea, edo desgaitasuna daukaten pertsonen alde erabiltzea obra bat, kasu zehatz batzuetan, ez du baimenik, ez da ordainketarik behar. Segurtasun eta prozedimentu ofizialetan erabiltzen denean, adibidez, epaitegi baten, kanta delako froga bat edo grabatu deneko seguridade bideo baten kantak sonatzen duelako atzetik. Ez dago jabiltzen intelektualeko eskubiderik hor. Kalean dauden ala gaurkotasuneko informazioan erabiltzen diren obrak. Informazio bat ematen ari bagara toki baten, non atzean dagoen obra bat eta beti dago kalean, ez da ordaindu behar. Informazio ematen ari bagara obra bera bada albistea, hau da, herrira etorri da, ez dakizer argazki esposizio, obra horiek web horrien erakustea, ez da ere. Eta, ekitaldi ofiziala erlijiosketan erabiltzeak, ez da ere, ez du sortzen. Beti gutxi gora bera, pasatu gara. Bale, eta honekin, nik amaitu dut gutxi gora bera zati teorikoa, eta urrenez datorrena da azalpen bat kudeaketa erakundeak zer garen, eta ondoren alderdi praktikoa. Aukera bi ditugu, egin dezakegu deskantsu txiki bat, ala pasatu naiteke kudeaketa erakundeetatik, azaldu ditzake kudeak erakundeak zer diren, eki zer den, eta gero pasatuko gara alderdi praktikoara. Nahiago duzu hori? Bai? Ados. Bale, kudeaketa erakundeak. Legean agertzen diren bezala, hemen daukagu, ezta? Jabetza intelektualeko legeak laugarren tituluan azaltzen ditu jabetza intelektualaren kudeaketarako erakundeak zer izango diren eta nolako izan behar duten, oso zehaztuta dago legean, oso bideratuta kudeaketa erakundeok zer izan behar garen, nolakoak izan behar garen, bale? Oso kontrolpe zorrotzean gauzkate instituzioek naiz eta erakunde pribatuak garen. Hor dago paradoxa txiki bat, baina alde batetik hori, estatutuak, tarifak eta banaketa reglamenduak izan behar ditugu, guztiak dagokien autoritateak baimenduak. Horrek esan nahi du, bai gure izaera bera, baita ere guk eskaintzen dugun zerbitzuen katalogoa, baita ere zerbitzu horretatik egiten dituen irabaziak nola banatzen ditugun, guztiak egon behar direla, zurrun erregulatuta eta zurrun aztertuta eta urtero auditatuta. Kudeaketa kontratua eskaintzen duguna eskubide dunentzako kontratuak limitatua izan behar du. Honen arrazoia hau da legean orain dela gutxi sartu deneko aldaketetako bat, eta garrantzia dauka beste kudeaketa erakunde batzuek haien kudeaketa kontratuetan ziotelako ahalbide gehiegirik ematen bazkideari kudeaketa erakundetik baja eskatzeko nahi bazuen. Eta kontratu asko ziren, epe oso luzerako, ateratzeko neko trabak jarriz, eta jarraitzen dut izaten, irabaztasmorik gabeko erakundeak izan behar gara, hau jabetza intelektualeko kudeaketa erakunden gainean daukagun informazioa kontuan hartuta, agian sorpresa bat ematentzako. Baina bai, irabaztasmorik gabeko erakundeak gara, hori bai pribatuak. Hau da, legegileak, kasu honetan, uste zuen sortzaileen eskubide dunen antolakuntza batetik sortu behar zirela erakunde hauek, baina sortzeko momentuan oso zurrunki legetuta egon behar zirela.
eta erabiltzaile guztiekin negoziatu behar dute eskubideen erabilera. Horrek esan nahi du, ezin zaiola, eta hau garrantzitsua da guretzako, bale? Inongo kudeaketa erakundeak ezin duela obra bat erabili duenari ezin diola ezeztu negoziatzeko gaitasuna, bale? Ez dela posible zuek lizentzia bat eskatzen baduzue, ala baimen bat eskatzen baduzue, ni ez negoziatzera esertzea. Ez da ni, ez da beste kudeaketa erakundeak. Hau da, bueno, zabaltzearen aurreko diapositiban dizkizuedan datuak, baina, bueno, eskubide ekonomikoak dira kudeaketa erakundeak, lehen aipatu dugun eskubide ekonomiko guzti horiek dira kudeaketa erakundeak kudeatu aldituenak. Bale? Printzipioz hori da, bueno, antolakuntza kolektiboaren indarra dela eta kudeaketa erakundeak bateratu behar ditu ahalik eta egile gehien, eskubide duen gehien. Eskubide esklusiboen kasuan lagapen zehatza eskatu beharko du ordenketa hutsekoen kasuan, kobratuko ditu berdin kudeaketa erakundeak, eta gero ordainduko dizkio bazkide denari. Beti ere badagozkio, beti ere identifikatu badu horien erabilera. Usten zuen hor pausu pila bat daudela, badiru inoiz ez dela amaitzen. Lehen komentatu dudana hori, elkarte pribatuak dira, baina irabaz asmorik gabekoak, eta hori legegilearen intentzio zehatza da. Eta niretzako punturik garrantzitsu eta interesgarrienetako bat, irabazien zati bat, zeina ez doan erakundearen mantentzea finantzatzera, kulturan berrinbertitu beharra dago. Bai kultura sustapenean, bai diru laguntza asistentzialak ematean. Kudeaketa erakundeok derrigorra daukagu, gure bazkideei eskaintzeko, bekak, diru aurrerapenak, sariak eta laguntza asistentzialak baita ere. Eta laguntza asistentzialak doaz, limite guztietara sortzaileak daudelako, askotan, kontuan hartu behar da, sortzaile asko prekaritatean bizi izan dela bere sormenari dedikatzearren, eta kudeaketa erakundeek hor babes bat bermatzen dute. Eta honek esan nahi du, betaurrekoak erosteko ematen ditugula, imaginatu, betaurrekoak erosteko, aginak dentistara joateko, ez dakit, segun ze sortzaile motako kudeaketa erakunde zaren, laguntza mota desberdinak emango dituzu. Hauei tira, gutxi gora bera, jabetza intelektualeko kudeaketa erakundeak oraindik existitzearen, oraindik existitu daitezela merezi duenaren arrazoiak, nire ustez. Eskubidunentzako tresna oso baliagarria dira, haien obraren zabalkundean haiek banan kudeatu ezingo zituzketen eskubideak kolektiboki kudeatzeko pertsona bakarraren bitartez. Nahiko baliagarria. Baita ere, instituzioen aurrean negoziatzeko oso lobby baliagarria dira, pilatzen dituztelako mota askotako sortzaile asko, eta gainera, lehen aipatu duguna, irabazia kulturaren sustapenen eta laguntza asistentzialetan banatzera behartuta dauden heinean, ez direlako hain aukera txarra jabetza intelektualeko eskubideak kudeatzeko. Norberarenak zaila delako askotan sortzaileak berak bere jabetza intelektualeko eskubideak ondo ezagutzea eta horiek era osoan kudeatu ahal izatea inongo laguntzarik gabe. Hauek dira kudeaketa erakundeak dauzkagunak Espainian. Zenbat ezagutzen dituzu hemen agertzen direnetik? Gehienak, gutxienak, bat ere ez. Aurretik toala, hau zaharkituta dagoela, sortu direlako orain dela hilabete batzuk, uste dute azaroan sortu zela, beste kudeaketa erakunde bat, SADE deitzen dena,
ez dakit entzun baduzuen, eta SADek ez ditu oraindik eskubideak kudeatzen, ez duelako ministeritzaren baimenik lortu, horren prozesuan daudela uste dut, baina SADe dira, ez gaetik joan ziren obra musikalaren egile asko, Sabina, Serrat eta barrekoak. Zergatik daude banatuta eta zergatik gaude gu eskina guztietan, garrantzitsua. Lehen aipatu ditugu zeintzuk diren legeak aitortzen dituen eskubideak, egileenak, interpretatzaileenak eta ekoizleenak. Hemen ikusten dituzue, seguru batek baino gehiago ezagutzen duela, Esga eta Cedro, nahiko kudeaketarakunderik handienak izan direlako Espainia mailan, beti, agian ezagutuko duzue Begap, batez ere museoa badaukazue, bestelako erakusketak egiten badituzue, web horrian artelanak erakusten badituzue, agian dama ezagutuko duzue, batez ere zinema jartzen baduzue zuen udalerrietan udan, pelikula asko kudeatzen dituelako. Besteak, agertzen direnak, Aiz, Ai, Jeda, Jedi, batematek. Batek edez, bale, ados. Hemen dagoen partikulariadea da, ikusten duzuenez, badaudela, hor ikusten duzu, Esgaek kudeatzen ditu, musikari eta antzeslan obra, obra performatikoak deitzen direnak, gehi ikusentzuneko egileen eskubideak. Cedrok kudeatzen ditu eskubide erreprografikoak. Horrek esan nahi du, idazleen eskubideak kudeatzen dituela. Begapek kudeatzen ditu obra grafikoaren eskubideak, obra grafiko eta plastikoa, margolari, argazkilari, eskultore eta barrenak. Eta dama izan zen estatu mailan lehenengo kudeaketarakundea zeina kompetentzian sartu zen beste erakunde batekin. Dama izan zen Esgaetik atera zireneko gidoilari eta zuzendarien multzo bat. Eta daman, kudeatzen dituzte hori ikusentzuneko obren zuzendari eta gidoilarien eskubideak, musikarienak ez. Gero, daude interpretatzaileen eskubideak, lehen ikusi dugu nola bai musikan, bai ikusentzunekoan plasmatzen diren interpretatzaileak, eta horretarako daude Aie musikan, Aizge esenako interpretatzaileen kasuan. Eta ekoizle eskubide dagokienez, hor ikusi dezakezu, Agedi dago, zeinak kudeatzen dituen fonogramen eskubide dunak, eta Egeda dago, zeinak kudeatzen dituen ikusentzuneko produktoreen eskubideak. Eta gero Eki dago, izkina guztietan. Horren arrazoia da, Eki dela kudeaketarakunde bakarra zeinak eskubide mota bat baino gehiago kudeatzen duen. Jabetza intelektuala, intelektualeko hainbat eskumen ekarri ziren, orain azalduko dut izatez. Uste dut, hemen daukadala. Hauek desagertzen dira. Harin esan da, Eki da kudeaketarakunde bakarra, zeinak kudeatzen dituen eskubide mota guztiak, eta kategoria guztiak. Naiz eta ez garen estatu mailako kudeaketarakunde bat. Gero garatuko dut, gero helduko gara Ekiren gara. Ez dakite animazioa hau nondik atera den, baina. Kontzeptu interesgarri batzuk, kudeaketa erakundeekin lotuta daudenak, eta zeinak zuentzako, zuen lanerako, eta uste dut nahiko beharrezkoak direnak. Alde batetik, tarifak. Tarifak dira, kudeaketa erakunde batek, haiek kudeatzen dituzten obren gaineko lizentziak ematearren eskaintzen duen prezioen katalogo bat. Ez da besterik, tarifak ez dira Biblia. Askotan, kudeaketa erakundeok bekatzen du tarifa esartzen errazten digulako guri lana. Baina kontuan hartu behar da, tarifa dela erreferentzia moduan erabiltzeko prezioen katalogo bat, baina adostasunetara ere heldu gaitezkeela erabiltzaile eta kudeaketa erakundeak,
Kudeaketa erakunde guztiok izan behar ditugu era publikoan eskuragarri, gure web horrietan, bale? Hori inpepinabla da. Edozein kudeaketa erakunde lehen ikusi dituzuen artean haien web horrietan sartzen bazarete, izango dituzte, imaginatu ditzakezuen eta imaginatu ezin ditzakezuen baita ere, erabilera guztientzako tarifak. Vale? Argiak eta simpleak eta ulergarriak izan behar dute. Eta gero, katalogo honetatik kanpo adostu daitezke, lehen aipatu dudan, ezta? Erabilera orokorrak zein banakakoak irizpide desberdinak kontuan hartuaz. Kontuan hartu behar da baita ere, negoziazio gaitasun hau asmatu edo sartu dela legean beti ere obraren erabiltzaile masiboei errestasunak emateko, ez da, telebistei, errati eta bar, dirutza handiak ordaintzen dituztenak, izan dezaten volumen ekonomikoa kontuan eta beste gauza batzuk, eta erabilera txikientzako askotan tarifazoa egiten da. Errezagoa delako, baina behin ere esaten dizuet, gaitasuna dagoela beti ere tarifa paktatuak egiteko, tarifa adostuak egiteko. Kontuan hartu behar dira dena den gauza hauek, batez ere, erakunde bakoitzaren errepertoriaren zabalera, horren erabileraren intentsitatea eta bar, eta baita ere berariazko erabilera. Erabilera zehatza kudeaketa erakunde baten errepertorioan dagoen obra zehatzarena, kobratu beharrean guztiagatik. Beti ere, zorrotzak izatea eta bakoitzak kudeatu dezala, bere kudeaketa pean dagoen obra bakarrik. Eta zer da errepertorioa? Orain aipatu duena. Errepertoriak dira kudeaketa erakunde batek lizentziatzeko gaitasuna dauzkaneko obren kolekzio bat. Hauek baita ere, publikoak dira eta kudeaketa erakunde guztiok dauzkagu gure web horrietan ikusgarri. Baliagarria da askotan, errepertorio hauetara sartzea, ikusteko zeintzuk diren erabili nahi ditugun, erabili halko genituzkeen obren artean, nork kudeatzen dituen, jakiteko, bale? Eta web horretan konsultatu daiteke hori gurean baita, eta beste guztietan nik dakidenik baita ere. Eta hori da, ahalik eta era xehenean azaldu behar dute, zeintzuk diren kudeatzen dituzten eskubideak, obraren gainean diot. Eskubideak, eskubide motak, kategoria desberdinak eta kopurua egiletzaren kasuan, ezta, eunekoak. Hau, beste herrialde batzutan, non kudeaketa erakunde bat baino gehiago egon den, historikoki adibidez estatu batuetan, oso ohikoa da. Sartzea kudeaketa erakunde baten errepertorian eta bestean, eta kontrastatu aldituzu, eta badakizu obra bakarraren gainean, egile bat kudeaketa erakunde baten badago, eta beste baten, eta gainera editore bat dauka bateko azkidea dena, eta bla bla bla, eta ikusi ditzakezu zintzut diren eunekoak, era oso xehean. Monopolistikoak izan diren kudeaketa erakundeak egon direneko herrialdetan, ez da bat ere ohikoa. Orduan, ez espero, igual errepertorioan sartzen zaretenean, behar duzuen informazio guztia topatzea. Baina, printzipioz, behartuta gaude hori era ahalik eta xehenean, era ahalik eta argienean erakusten. Zeintzuk diren, kudeatzen ditugun eskubideak, zein obragatik, zein punturaino. Eta askotan, kategoria desberdinak, askotan eskubide berberaren gainean, komunikazio publikoa kudeaketa erakunde batek eraman dezakelako zuzenekoetakoa, baina beste batek ordainketa hutsekoa adibidez. Hori ja gure lioak dira, baina eske aurpegi bat jarri dazu. Vale. Eta beste kontzeptu pare bat, orain arte, sarri erabiltzen ibili naizena, baina argitzea arren, zer den erabiltzailea eta zer den likidazioa. Erabiltzailea da, jabetza intelektualpeko obra erabiltzen duen pertsona fisikoa zein juridikoa, hori erabiltzen duena legean zehaztutako terminoetan. Legean zehaztutako terminoetik kanpo, ez da erabiltzailea, disfrutatzailea. Eta likidazio hitza erabiltzen dudanean da, erabilera baten ondorioz horretatik eratorritako irabazi ekonomikoen gainean, kudeaketa erakundeak erabiltzaileari kobratzen dion kopurua gero bazkideari banatzeko.
Vale? Hori dira sarri erabiltzen ditudan kontzeptu batzuk, kudeaketa erakundeekin loturan. Eta orduan, bueno, uste dute interesgarriak direla. Vale, eta hemen sartzen gara gu. Autobombo zatitxo txiki bat sartu dute aurkezpenean, ezagutu dezazuen zer garen, nor garen eta nondik atozen, laburra esango da, eta horren ostean, joan gaitezke deskantxutxo bat egitera. Vale. Eki sortu zen berezitasun handiko garai baten, vale? Hau igual baten bati azaldu diote behinola, ez dakit ezagutzen duzuen, baina, bueno, 2011an Zapateroren azken aurrekontua negoziatu zenean, Euskal Taldeak kongresuan ekarri zituen gaitasun batzuk, kompetentzia batzuk Euskal Autonomia Erkidegora, vale? Gasteizera. Eta horien artean zeuden, jabetza intelektualarekin lotuta zeuden gaitasun batzuk. Adibidez, lehen aipatu dizuedan, jabetza intelektualeko erregistroarena, zeina orain Jaurlaritzak kudeatzen duen eta zeinaren ofizinak dauden 3 hiriburuetan. Eta horien artean, gaitasunetako bat zen, kudeaketa erakundeak baimentzearena, jabetza intelektualeko eskubideen kudeaketa erakundeak baimentzearena, beti ere esklusiboki ala printzipalki autonomikoak izango balira. Osa, autonomian egingo balute haien jarduna. Orain garatuko dut hori, bale? Gauza da, 2011tik transferentzia lortzen denean, 2014 arte daudela elkarrizketa asko eragile pilo baten artean. Ez bakarrik hemen agertzen diren 5, baizik eta askoz ere gehiago, baina batu ziren, azkenean, 2014an, 5 eragile hauek. Hemen ikusten dituzuenak, bai? Musikari, zintzuek asko, gainera, bertan dauden Donostian, musikari, Euskal Idazleen Elkartea, Euskal Editoren Elkartea 3 Donostian, Bertsozalen Elkartea Bilabonan, Euskal Irudigileen Elkartea Bilbon. Eta hauek dira eragile nagusiak eta hauek dira arrazoi nagusia zeinegatik ekik kudeatzen dituen eskubide kategoria guztiak eta ez zuen eskatu baimen zehatz bat, eskubide mota zehatz bat kudeatzeko. Zeinak errezagoa lirudikeen aspektu praktikotik, baina kontuan hartuta Euskal sortzaileak nahikoa sakabanatuta daudela disiplina askotan eta eskarela asko, erabaki zen disiplina guztiak kudeatzea erakunde bakarraren bitartez. Hemen daude hainbat aurkezpenean zehar, hainbat eta hainbat aipatu ditudan 4 kategoriak, ezta? Eskubideenak. Musika eta musikaren barruan sartzen dira baita antzeslana, kooperak eta obra performatikoak antzekoak. Erreprografia, edo IDZ idazlea. Ikusentzunekoa eta obra grafikoa, plastikoa eta barrekoa, bale? Kudeatzen ditugu horiei dagozkien eskubide guztiak, kategoria guztiak, mota guztiak, egiletzakoak eta besteak. Horrez gain, hemen egiten ditugun beste saiakera batzuk, karri bat emateko gure herriari, aholkularitza juridikoa ematen dugu diruz lagunduak gauden heinean, saiatzen gara aholkularitza ematea aldugun besteri doainik. Eta elkarlana egiten dugu, eudelekin, foru aldundiekin eta beste horreko instituzio batzuekin, jabetza intelektualaren gaineko ezagutza garatu eta zabaltzeko alden heinean. Eta zertan da desberdina. Kontuan hartu gara da, jabetza intelektualeko eskubideen kudeaketa erakunde bat sortzea 2014 urtean, non jabetza intelektualeko kudeaketa erakundeen fama eta erreputazioa oso minduta zegoeneko puntu baten, horren arrazoia da, printzipalki, alde batetik, Euskal sortzaileak haien kudeaketa erakundetan oso periferiko sentitzen zirela, eta ez zutela sentitzen, haiek sortzen zituzten irabazi guztietan benetako parte hartzerik zeukatela. Baina beste bat zen, kudeaketa eredu berri baterantza joatea. Eta honek dauka
uste dut, eta nire iritziz gutxienez, garrantziarik handiena. Kudeaketa desberdin bat egin daitekenaren konbentzimendua, bale? Orduan, garatu zen dekalogo bat, eta hemen nik zerrenatu ditut, desberdintasun horien artean deigarrienak iruditzen zaizkidanak. Adibidez, ez dugu boto ponderatua onartzen. Asanblada orokorrean, eskubidun bakoitzak boto bat dauka. Horrek esan nahi du, ez dagoela editoren multzorik zeinak pilatzen dituzten boto pilo bat, eta zeinak uzten dituzten beste egile batzuk kanpo. Asanblada orokorrean, edozein bazkidek parte har dezake, eta beti izango du, beste orok izango duen boto berbera. Creative Commons lizentziekin kompatibilitatea, hau da eskaera berezi bat, batez ere musikatik datozen egileena, eta honek kontuan hartzen ditu, lehen aipatu dizkizuedan, eskubide ordainketa hutsekoak eta eskubide esklusiboak. Horrek esan nahi du, CC lizentziekin, CC lizentzien barne dauden Creative Commons lizentzien barruan dauden erabilera arauei atxikituko zaizkiela obren esplotazioa eskubide esklusiboai dagokienez, baina bazkidetuko direla ekira ordainketa hutsekoak kobratu ahal izateko. Zeintzuek bestela joango lirateken zulora. Erabileragatik modeloari lehentasuna, horrek esan nahi du, beti emango diogula lehentasun osoa erabilera zehatzagatiko kobrantza egiteari. Osa, eskarela kudeaketa erakunde bat, zeina jaio den joateko erabiltzaile masiboen gana eta eskua luzatu eta esateko hemengo repertoria daukat ordaindu egidazu, baizik eta aldugun einean eta orain arte egiten ditugun likidazioen 180 horrelakoa da, joaten garela erabileraz erabilera kudeatzen zehazki guri dagozkigun eskubideak eta besterik ez. Ez dadila geratu pendienterik, eta ez dadila geratu beste kudeaketa erakunde batzuekin zorrik, ala haiekin arazoak izateko aukerarik. Kudeaketa malgua horrek esan nahi du, gure bazkideek askatasun erlatibo bat daukatela, kudeaketaren terminoen barruan, erabakitzeko non nahi duten haien lanak zein eratan kudeatu. Non kobratu eta non ez, adibidez. Gaitasuna ematen diegu, haiek izan dezaten, askatasun bat sentitu dezaten, kudeaketa erakunde batera bazkidetzea, ez dela kobrador del frac bat kontratatzea bezala. Ez dietela minik emango, haiek kutunak dituzten eragilei, ala ez dutela eskubiderik kobratuko toki zehatzetan, erabilera zehatzetarako. Eta likidazio eta gardentasuna, honek lotura zuzena dauka erabilera modeloarekin, erabilera bakoitzagatik kobratzen denean, gardentasuna osoa delako. Ekik irabazi duen diru guztia, ez delako banatu behar metodo komplikatuen bitartez, baizik eta zehazki dagolako kobratuta, erabilera zehatz bategatik, eta kobratzen den bezala, banatzen delako. Eta oraino, egingo dugu deskantsu bat, orain bai? Ordu laurden, 20 minutu zenba behar duzue?